Azkenean, hemengo kiroldegian, eman behar izango dut izena. Hemen, eta zure herrian? Ezin dut erabili. Nik lanetik irteten naizenean joan nahi izaten dut, baina lanetik irten, herriraino joan eta heltzen naizenean oso denbora gutxi daukat, aprobetxatu ahal izateko. Bai, orduan hobeto hemen, bai. Zu apuntatuta zaude, ezta? Ze egin behar izaten da izena emateko? Gauza asko eraman behar izaten da? Bai, zera. Kiroldegira joan behar izango duzu, inprimakia bete, eta listo. Nortasunagiriaren fotokopia eraman behar izango duzu, akaso. Eta argazkirik ez dut behar? Bueno, ez dakit. Begiratu nire txartela. Ez dauka argazkirik. Baina uste dut, txartela irakurgailutik pasatzen duzunean, arerako monitoreetan fitxa agertzen dela. Ez dakit. Galdetu egingo dut. Eta zertarako eskubidea ematen du txartel horrek? Zer erabili ahal izango dut? Hori oinarrizko txartela izaten da. Orduan, igerileku estalia erabili ahal izango duzu. Baita makina gela bat ere. Eta eskuas kantxak. Baina uste dut eskuasa ordu batzuetan baino ezin izaten dela erabili. Besteetan, ordaindu egin behar izaten da. Eta jakina, ordu horiek lan orduak izaten dira normalean. Eta hori, ezin izango zara ibili frontoian, tenisean eta bestelakoetan. Baina hala ere, merkeago aterako zaizu. Lanean egoteagatik, kiroldegia ondo aprobetxatu ezin izatea ere? Bai, arrazoi duzu, baina horrela da. Tira, gure herrian antzera da. Eta beste gauza bat, herrian erroldatuta egon behar da, kiroldegiko txartela ateratzeko? Ez dut uste erroldatuta egon behar izaten denik. Ez dut uste, baina ez dakit egia esan. Galdetuko dut. Ea kirol apur bat egiten hasten naizen. Bai, zu ere bestea bezala hasiko zara, ezta?